aurre ume jolasketak eta futbolean be aritu gara, baina gehien bat zerat ume trenakaz. Txapada, iturriakaz edo zehak. Soka bategaz, konboa esaten zen, eta horrelako jolasak asko zian. Eta non egiten zen du esan? Non alkartzen zeinen? Bueno, nire atzeko etxearen kalean plaza bat egoan, eta gaur badago, Encarnación plaza. Orduen, ara sartzen ziren Ondarroatik, Martinatik, Dimatik eta etortzen ziren autobusak, baina egunero hiru lau, Bekeitiokoa bai, Bermeokoa bai, eure kokaleku bat egoan plaza horretan, baina oso erraza zen jolastia be, kalean bai. Ez egoen hori mugimendu harina.